Sorginkeriari buruz berbaiteko, besteak beste, hemen Seberion, kontuatzen da, 1555ean da 18an, hor 3 urte barruan, epaiketa bat egon zala, eta hori Valladolideko txanzilerian, Real txanzilerian agertzen da, eta hor, beste batzuen artean, Dario de Aretiok batzen dau, eta hori artikulu hori agertzen da, RIEF, hau da, Revista Internacional de Estudios Vascos, 18. tomoan, eta hor kontatzen dau, epaiketaren barri, erdera zaharrean, eta antzadanez, hemengo, gezaleko Katalintxe, neskea, sorgindu zala, ezala, hor dago eztabaida, eta hor sortu zen, ikaragarrizko epaiketa bat, eta jente asko egon zen implikatuta. Batzuk akusatzen, da beste batzuk akusatuak esaten dena, ez da? Eta, epaiketa egon zen, eta zigorrak ere bai, azkenean, ez da? Eta, karo, gero, denporeagaz argitu da, sorginkeria edo sorgintzea baino gehiago izan zela, familia arteko enbidiak edo gauzaketik holango herritan pasatzen direnak, ez da? Baina, karo, urruntxo joan zen, eta benetan famatu egin zen, eta karo, hainbat jenteek aipatzen dau, Seberioko sorginen historia hau. Eta horregitik esango duke, gaur Euskal Herrian, sorginkeri aipatzen danean, Seberio aipatzen da horrezegetik. 1555ean sortu zen edo egin zen epaiketa aipatuz. Ondorioak esaten dau, zerak hor nik irakurri doan ezen RIEFen, agertzen da, zigortu bezalak horrea zerren dago, a castigo de cordel y agua. Ez dakit ziur gitxegora badaket inkisizioak erabiltzen zituen zigorrak, baina ez dakit oraino bete ziren edo aplikatu ziren hemengo kasuetan. Datuak nahiko ondo hartuta dago, ze toponimoak danak dira, Seberiokoak bat izan ezik, bat agertzen da Petralanda, gainera agertzen da 3 lauberatara idatzita hor artikuluan, Dario de Aretio jasotzen dagoena Valladolidetik, ez da? Eta, zera, eta Petralanda ez dago Seberion, hori Dima da, Dimako Lamindaoko landea. Petralanda akelarrak egiten ziren landea. Hemen hainbat mito edo esaunda kontatzen dira laminenak, ez da? Eta bata da oso polita, hemetik joaten zirela, orio antzeko batzuk igurdi, gorputza, eta gero, joaten zirela, laino guztien azpitik eta sasi guztien ganetik, egaz, laminda onda Petralanda, landa hori, eta han egiten zirela akelarreak edo hori gaubetako funtzioak. Eta, esaten da, baten, etxe baten egon zirela, emakumeak, neskatxu bat, sorgintzeko, Petralandara eroateko asmotan, eta egon zirela rituala egiten, orioa, igurdi, eta gero joateko, ez da? Eta ze formula erabili behar zen, ara joateko egaz, esan duguna, laino guztien azpitik, sasi guztien ganetik. Da, klaro, etzeko gizona, aparte egoan, daak ezeban gure, bere umea sorgintzerik. Eta orduen, egon zen belarri epinita, ateko giltzazulotik, eta entzuten dana. Eta lako batean, emakumeok eta neska hori, joan zirean egaz, Petralandara, eta joan zirenean, gizonak, zabaldu atea, hartu orio hori, da berape emoten dau, igurdi ondo, eta urten etzetik, eta esaten dau, esan beharrean, laino guztien azpitik, sasi guztien ganetik, aldenatziz esan, laino guztien ganetik, eta sasi guztien azpitik, konturutu barik, txartu ulertu, eta orduan joan zen egaz, baina pentsau, sasi guztien azpitik eta laino guztien ganetik heldu zen Petralandara zorabiatuta, guztiz urratuta eta, ia hilzorian, ez da? Eta lortu ebala, bere umea, edo etxeko umea sorgindu baino lehen, bera arailtzea eta esatea, ez eixo hori egin, ze neuk ez dukure eta alan lortu zela, ez sorgintzea neska hori. Hori kontatzen da, hemen, Seberion, leku tipikoa da, hor, etzaso, gorositu, hemen adarre dago hemen, eta, erinotza eta barbatxao, honik auzonak izan dira apur bat, holako kontuak kontatzen diran lekuak. Sorginen lekuak, asko dagoz, ez da? Kontuan hartu behar da, hemen gure herrietan,
izen politik bata handabidea. Handabidea dira, lehenago, bat hildezanean, baserritik eleixara eroten zen bidea, oinez egiten ziren handariekaz, eta hori orduen, da handabideak dauko deretsua edozin egorti pasatzeko. Eta horregatik, handabidea batzuk luzea dira, beste batzuk baserri batetik bestera datozenak gurutzatu egiten dira, eta bide gurutzea dira oso importanteak. Eta hemen pentsakeria egon da, bide gurutzeetan agertzen direla, edo harimak, edo sorginek, edo olako pertsonaiak, ezta? Eta orduen, hori soluzionatzeko edo hori gainditzeko, hainbat gauza egin dira. Hemen esate baterako, hor daukagu Zeberion toponimo bat, Kurtzebarri izena daukona, da hori da, gurutze bide bat, eta hor gurutze bat ipin izan, olako personangandik apur bat babesteko. Eta hori, zera. Edo gero, esan dugu handabidetik, harimak edo agertu ezkero, lehenago hiletak egite ziranean, oinez, abadea aurretik joten zen, eta bidekurtze guztietan, errespontzo bat, errezetan eban abadeak, apur bat babesteko horrein gandik. Oraintxekagoz, Zeberioko parrokia, Santo Tomas de Olabarrietaren sarrerako atean. Eta ate honetan daukagu irudi antzinako bat, irudi apotorpaiko bat, eta hori da lehenago kultura zaharrean, bai Egipton eta Grekoen artean mundu zaharrean, erabiltzen ziren irudiak hau eta beste batzuk, espiritu txarrak, sorgin eta abar guztiak danak uxatzeko eta babesteko euren gandik. Orduen, hemen daukagu lehengo ezaugarria, eta gero, kristau oroa sartzen da neurrian, beste era bateko elementuak erabiliko dira hori egiteko. Esate baterako, edozin kristau ezaugarri da nahikoa espiritu txarrak edo sorgin edo personaje mitikoak uxatzeko edo kontrako bildurrak kentzeko. Gaur egun ja gurutze bategaz, eta edo beste bateetan Jesusen bihotza eta babesteko. Azken baten hori da, bai mundu zaharrean da bai gaurkoan. Sorginkeriari buruz, orain kontako dudana, benetan gertatu zen, eta hori kontatu zen nire amak, nire ama defunteak, hemengoa zen nire ama, hori ondokoa, eta bera kontatzen dau, bera 10 urtegaz joan zen krida edo neskame Zaratamora, eta han bizi izan eban, holango sorginkeria bat, behin hemenetako ez, bera egon zen etxean, ume bat egon zen oso gaixorik, oso gaixorik, eta orduan, etxeko atzoak, esan dutzien, ikusi behar dugu, ia ume honeri nok bota dutzen begizkoa. Ze begizkoa zenago, esaten zen, jente asko hiliten zala, umeak, eta holanko edo ezbeharrak eta gauzak, ezta? Eta orduan, ia nok egin dutzen begizkoa, ume hori gaixorik holan egoteko. Eta orduan, joan zirean, sartanean hartu plomoa, eta urtu egin eben plomoa sartanean, eta urtu zanean, bota eben kristalesko urez betetako barreinu batera, eta handik, bota orduen, keak urtetan dago, beroa eta hotza, eta azkenen hotzitu zanean, ureken du, eta hango irudietatik, atzoak esan eban, oneri Andrasko batek egin dutzu begizkoa, eta horregetik dago gaixorik umea. Eta zer egin behar dugu? Umearen kunako almudea, oialumakaz eginda dagoena, hori egin behar dugu bidekurtze baten, baina eguerdiko Elixako 12 kanpaia entzuten den momentuan. Eta joan zirean, Zaratamon Larikao oso narantza zan, eta San Migueleko kanpaia entzuten dago beto, Zaratamokoa baino. Eta joan ziren bidekurtzera,
eta, hasi ziren, Uialumazko almudea erretan, eta fosforoak atera, eta lehenengo fosforo hasi, eta fosforoa amatau. Eta kajan gehiago zeukien, orduen atzoak esaten dutzen nire amari, zoaz etzera, eta bezuko tximiniganean dauzen fosforoak ekarri. Da joan zan ama, 10 urtegaz, Detorri zanean, zan dutzen atzoak, zu horti zarela, katu baltza joan daimetik, eta deaburuak eskapo dau. Oin errein dugu, almudea, emonotzin zue, asko kostoiak egila, da justo, San Migueleko Elizan amabie joten egoziranean, erre eben almudea, eta alan amaitu zen ritual hori. Baina, ume hori urrengo gunean hil egin zen. Hil egin zen ez behizko gaitik, menekitezek aukio balako baino. Rituala hori da horretik holango gozak sorginkeritza tartzen ziren, eta elizeak eta inkisizioak eta txartu ikusi, da hortik etorri ziren gero, holako salaketak, epaiketak eta hori guzti hori. Apur bat, eliza ofizialaren edo inkisizioaren kontrako osak egin ezkero, horti datoz ipuin da mito guztiak. Herri txikitan, pentseu behar duzu, gaur asko dakigu, lehen, zeuan jakiteko modurik eta argitasunik bez, da orduan jentea interpretazio bat egon behar eban, eta alan emoten ditu askotako interpretazioak edo erantzunak zientziaz kanpokoak. Hori normala da herri zahar guztietan.